Eta noski, hauteskunde orokorrak ez dira guretzat markorik hoberena. Berdin zaigu, gu partidu hau irabaztera ateratzen gera. Partidu hau ere bai, eta aukera handiak ditugu irabazteko, berriz ere irabazteko. Ta horrek, zeinu bat ekarriko dio euskal politikari. Horrek esan nahiko du, konsolidatzen ari dela ziklo politikoaren aldaketa herri honetan. Ez diogu inoren kontra esaten, herri honen alde esaten dugu. Gu ez gaude leia politikoan, sigla politikoen arteko leia bat egiteko. Guk ideia politikoen arteko leia nahi dugu. Guk gure proiektua ditugu, jarri dezatela guztiek beraienak, eta azkenean zer, azkeneak, eta hori da gure identitatearen zutabe bat, azkenean herriak du hitza eta erabakia. Eta azkenean herria jarriko du bakoitza bere tokian. Eta gu, konbentzituta gaude, hori horrela izan da ere, herri honek gero eta gehiago ikusten dula gure fronte zabal honetan, elkarkidetzarako, subirautzarako, sozialismorako, independentzirako, feminismorako, esparroa mankomun bat, lan egiteko esparrua.